Ongi etorriak Gamerauntzia irratzaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen Naiz Irratiko espazioa. Arratsaldeon eta ongi etorri Naiz Irratean eta Naiz Irratearen eskutik egiten den Gamerauntzia irratzaiora. Bideojoko munduko gaurkotasuna lantzen dugu irratzaio honetan, bai nazioartekoa zein Euskal Herri mailakoa. Ta bueno, gogoratu astero ostegunetan, gar bezala arratzeko 6:30 Twitchen zuzenean aurkituko gaituzuela eta saio berbera irratzaioan FM-ean aurkituko zutela astearte gauetan, gaueko 12:00 eta baita ere larunbat gauetan gaueko 12:00 Naiz Irratian. Eta gero aukera hori galdu baduzuet ere, bideoa zein audioa online plataformetan betean izango zute, bideoaren kasuan Gamerauntzaren YouTube kanalean, eta audioaren kasuan Naiz Irratiaren podcast plataformetan. Eta bueno, bideojokoen munduan jasotako albisteak eta jokoen analizia landuko ditugu gaur, beti egiten dugun moduan. Eta nabarituko duzute, gaur Damian ez dagoela, kanpoan da, eta ez digu akompainatuko, baina bueno, Lander beti usta lamen daukagu, arratsaldeon, Lander. Hau, arratsaldeon. Eta bueno, ni Aritz naiz, azik gazin gogea igual, ze pentsatzen un notizi gutxi zauela, baina atzo bertan bi albiste atera zian, eta bastante potentea dia, eta orduan, azteako benizaigu. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lehenengo albistie, logo esan dela asteko albistie, hilabeteko albistie, urteko azati igual asko izango da, baina askontzako seguru baietz. Segundo, azkenengo egunetan Counter Strike barri baten inguruko zurrumurru pila antzu dugu, ez? Sarien hor filtre dire ejecutabliek, logoak eta bar, eta bueno, atxo bertan Valvek baiestatu eman azkenik, ezta? Counter Strike 2 ofizialki aurkeztu dabe Gabe Newellen taldekoak. Eta esan behar da, bi horren atzetik, ez dela joku guztiz barriz ez, izango da, eurreko gaur egungo Counter Strike Global Offensiveen bat doako eguneraketa bat, ez? Hainbat datu eskaini dabez, bidixak dauz ikusteko, beta etxize dago, ero komenteko horren inguruen gehitzu hau, baina, bueno, esan dabena da, 2023ko, oza, urtengo udan esterniko dala. Eta komentu egon moduen, ez? Global Offensive bera doakoa da, Steameko kontu eskatzen du bakarrik, eta gauza barriñe paseko da Counter Strike bi honegaz, ez? Azken finien, aldo guzan, Overwatch bigaz, pasetan antxeko kasu edala, ez da barriñe, ez? Zer, azken finien, guztiz doakoa dan joku baten aurrin gauz, hasik ere batetik zendan holan, eta Overwatchen kasuen bor beste arazo batzuk egon dire, ez? Honen, bertxezunik handizak Counter Strike bi honen berrikuntzarik edo esanguratsuna da izena moten txon zentzue, oza, bi hori dator benetan Source B motor grafikoa erabiltzen da benetik. Aspaldi kaleratu bien, Valvekoak motor grafikoa hau ez, Dota bi koinurte pilo atetik erabiltzen dugu. Baina egitze da, oinartien, guneratu barrik egon dizela, euren joku handia esko ez, Counter Strike horren barruen. Daro agus igual, 2015etik ez, zurrumurrok entzuten horien inguruen, guneratu ingo biela motor grafiko nega, ez dakitzer, eta azkenien ba egitze da, ez, ordu izen da, eta egitze da. Mondo abezean azalpenan inguruen, irubidizo nagusti preste da bez, berritxasunek edo saugarrizek esagutzen amoteko. Eta egiz izan, igual, kanpotik ikusitze, ez dira horren garrantzitsuek edo ez da emoten horren bestereko ditzenik, baina egiz eda bideojokalari profesionalen artien eta egun hilo hor da bizenan artien, kriston zirrari sortu da bela, ez? Lehenengoa da, ke dinamikoan eguneratzi ez, hau da, adibidez botatzen dugu nien kezko granada bat, ke granada bat, honek dinamikoa izango garen keie ez, eta aldaketa txiki honek, ezken finien, partidak goitzik bera aldatuko duz, adibidez, aldugu bota ke granada bat, baina granada normal bategaz, ke hori kendu ez da, alboratu, barreiatzi posible izango da, eta klaro, horrek partidak goitzik bera aldatu ditzen duz, ez? Oinartien, balako ke
kutre jut izango da dugu, ikusten dizen zan, bakoetzentzako berak bere partida modu batera ikusten bana, oinez partida danatan bardin izango da, kanera efektu volumetrikoak iko da bezan dez, ba, argiztapenak eraginengo txo, tiroak eraginengo dotxie, eta ganera, ba, kokalekutako ba, elementukaz modu dinamikoan elkar eragingo dugu, ez? Orduen, ba, dibidez, ba, duen mai bat, ba, ki horrek, ba, modu aproposien edo zuzenien jokatuko dugu mai horregaz, ez? Orduen, ba, lortuko da bena da, azken finien, abantaiak edo desabantaiak lortzi, ez? Danak ikusko dabe bardin, jokalari danak bardin ikusko dabe hau, eta azken nien, ba, jentik espero ban, edo eskatzen ban gauzatxu behar da. Egize da, igual, untxe momentu ikusten dan bidizotan, ba, ke hori, bai, dinamikoa da, eta bar da, nahiko ondo ikusten da, baina, olako, ez dakitz ez, efektur arraro txu behar dekola edo. Nik granulatu bat ikusten diot, bai. Ez ditena ulertzen oso ondo, ulertzen dut zergatik izala izken hori, ze azken finean volumetrikoa izatean da partikula bezala funtzionatzen dula eiten baezu. Azken finean granulatu hori izala izke, baina pixka gehiago pulitu behar dutela irutzu zaitu hori. Bai, ados, ados. Nik behar horretu ikuste dut. Osa, egitze da alde batetik hori oso ondo bau, ez? Eta ondo funtzietan dugu. Baina fintzi faltaiak ia. Eta ero zubezan dezun bezala, bai. Barkatu lan da. Bai. Aldaketa handia eraingo du, ze honek, jokatzeko erak bastante aldatuko du. Ze orain momentu arte, kea botatzen zanean, ez zuen aukerari ke hori kentzeko edo. Eta, karo, orain, granada botat adibidez, granada lertzen danean, sortzen dan uin, espantzio uin horrekin, utzune bat sortzen da, kea aldegin egiten da, eta huekoa daukazu, hortaz. Gure mailan igual, guzgeala oso onak, ba bai, egin dezakezu jokaldiren bat, edo, osea, baina profesional mailan, bastanteko revoluzioa izalezke, ze nik parti batzu ikusten jardunez profesionalena, eta kearen erabilpenak kritikoa da, hau da, oso estrategikoa da, orduan, honek jokatzeko eraberria sortuko ditu nik uste. Bai, ez da, danak ibiliko diren granada normalakaz, badaz, badan, ez? Bai, beste garrantzi bete mogo dutxi, ez? Oinartien, ba, azkenengo, ez, toki hori emoteko, ba, zora belgarri ziren, ez? Ja, bizikitxideko nien aurkarizek horri giltzeko modu errez batien. Baina, bain, ba, hori granadak beste erabiera badekien, ez? Ikusko da, ez? Ja, prezizo aldetik aldaketak biko da, zen, edo zelan ibiliko da. Baina, nahiko interesgarri ze, da, egzitzen ikusten duzu counterreko subredite, da, danak solatzen nabitzu negaz, ez? Orduen, ba, emoten da bena, baino garrantzitsu da benetan. Berrikuntzekaz jarraituko dugu, ze urrengoa da, hau jatan okigarko dugun sozer, tick rate, ba, bueno, arazoak sortu lehik esen tick rate honen egunerak diez. Ba, bidizan azalten dame moduen, zerbitxarizek, ba, jokalarizek ekintzak kalkulatzeko EP hori da tikena, ez? Orduen, ze pasetan da askotan, mugimendu da tiro txiki batzuk, batik horren artien emoten dizenez, gertatzen dizenez, akatzikitzuek ikusi aldugu zela, ez? Dan hori paseak unonoz, ba, igual, tiro bat emon, da, guk ikusi indugu, ez? Tiro hori ondo jundala, baina etxola amon, etxola jo bestieri, ze zerbitzarizeko txartu hartu hunde, txartu blertu deu kalkule dugu. Edo lander, tipikoa pareta atzera iskutatzen zea, eta tiroa jasotzen dezuta zen zuen, hori da, posible. Hori da, alako, ba, bueno, oinartien konpondu barrik egon dizen gauzak, egizte da, counterren jente asko kegetan zala honega itxik, ze nahiko tick rate ba, altu eukitzen man. Baina, hori zuzentxeko asmoagaz, ba, azpi tikkak gehitxuko da bezala esan dabe, ez? Ordu ben, oin paseko dana jokalarik guztiz egingo da bezan ekintxak, ba, zerbitzarizek erregistratu ingo deuz, ez? Eurek dinioen moduen, ikusten dozune, lortzen dozune izango da. Orduen ez dagoen goalako pegarik, ez? Ezingo txaso jokueri errurik bota ingo honetan. Hau kritikoa ikusten dut, jolaz baterako, Counter-Strike dan bezala, bideratuta ona, kompetitibora. E-sportetara bideratuta daun edozen jolazek, tick rate perfectua edo oso neuki bertu, beraz. Albiste hona da, mejoratzea. Eta, bueno, honek danoi, esan desu bezala, danoi afektatuko ditu. Bai, ja, ez da, haitzakirik, eh? Hiltzen modu txuen, zure horro da. Ja, txarra gube alako da. Hori da, hori da. Eta, bueno, azken bidizoan, ba, ikusi dugu zen da gehizen bat, mapa da kokaleku ba, eraberrituek, ez? Zerken finien, hau source bi gazta guen, ikusten danez, batal grafikoa ez da horren, ez da horren, ba, desberdin ez, aurreko jokua salderatute. Baina, bai, badauz, aldaketak, ez? Ze hor dikusi dugu, ba, dibidez,
Overpass, Itali Dust eta lako mapa klasikoak ba berregin jez ikusten da, aldaketi dagoela. Euren webgunin adibidez ordeki ez bi irudi desberdin konparetako alderatzeko aukeri eta baina bari da, ez? Hala da be aldakuntza honek ba hiru maila eran banatu da, bez? Alde batetik dugu ze Touchstone Legendsen mapak, dizela betikoak, baina ba igual argiztapen hobetsu ega, ze textura batzuk eguneratute. Gero bigarren maila izango izan upgrade deitzen dana. Eta egiz izan oso oso antzekoa da, baina dinioenez, ba, bueno, atal grafikoan, ba, eraldaketa horrek onioko nabermen hau edire, ez da? Bai, eta gero azkenik, bai... Ez da gimaparen izena nola dan, eh? Baina zentral nuklear baten danean, ray tracing hau usteetu erabiltzen dutela, da, reflejoak eta oso oso ondo daude. Hori, ez laketa holan, bai, sartu da bez, eta nabari da horre egiz izan, eh? Ja, beste maila baten dauz, suposatxeotako ditzela desaktibeu, ordenagailu sumienetan, ze igual, ez teki horren besteko garantzize jolasteko, baina oso ondo dauz egiz izan. Eta amaitzeko dugu ze overhaul deitzen dizen mapak, eta kasu honetan dire, ja, ba, zerotik sortu nikoak, ez? Aldiri zen mapa sarrak, baina guztiz berregin dabe zerotik, ba, Counter-Strike pilonetarako. Orduen, ba, hori, ez da epatu dugu zenak, aldaketak ez dira horren nabarmenak, baina, bai deki asmoa, ba, igual, personalizen mugimenduek eta gertzatzen jasoerak, ba, irakurterraz hauek izeteko, ez? Orduen hor nabari da, ba, kolorien paletie edo argiztapena desberdin edala. Nire egizean edatak gero guztetan, baina suposatzeta gudana oso kalkuletago gala, oso pentsetago gala, ba, hobeto jolazteko, ez? Orduan, ba, ikusko da enpori egazia guzak, ba, aldaketak izago etxen doa zen, edo guzak txukuntzen. Segundo, momentuz, ba, bai ikusten da, bentset, erabiltzaile gure bidezan aldaketa askoin da bezala, ez? Ze bukatzeko, zelan ez, sortzaien komunitaten txako tresnak be persetan hasi dire, sortz bik eskatzen da bezan, ba, erremintzakaz. Eta bertan bidizan agarri da, ez, ja mapak sortzeko editorak eta alako gusatxuek, laster ganera baliabidientzako workshopa abiaraziko dabe. Orduen ia, konterren intergunitzako bat izen da, ez, mapa, eza, komunitatik sortu niko mapak eta ikustia, ba, joku hau zagoitzen dugunetan okil gara Ratz, Simpsonen darren mapatan, Marion mapatan, ez, eta hori da, ba, guai dauen azken finien, osake, ondo dau, sortz bigaz, ba, tresan horrek emoti ez, ebetizen da hori bere indarguni ez, modak sortzeko edo aldaketak itzeko, ba, aukera horrek. Ba, eta baina Steam Workshopetik daukazuna errestazuna azken finien, sartzen. Bai. Eta askotan joku ebertan ez, honek, ba, Team Fortress counterrek eta honek, azken nien, askotan sartzeza zerbitzari batera, nun ez dekuzu mapa hori, eta bera bakarri zartan dutxu. Hori da, aztak, ba, zora garrize da hori. Hori zora garrize da, bai. Nikle, gaur bertan ikusten jardunez, streamer oso famatu batzui pasatu die alako kode bat betan ibili alizateko. Eta pixa partida ikusten hona naiz, eta egia da grafikoki antzematen dala berritu dala, Dust bi mapantzabien. Eta baino leheno CSGO oso garbia alimazan ikusteko, beste shooter batzuk ez diain garbia gizuten, ezenet, aurkaria garbi ikusten dezu, eta zera, orain ere jarraitzen du oso garbi izaten. Ez dakit, momentuz asko ez dut ikusi, baina sentzazio eman dit, are garbiago ikusten dala, leheno baino. Eta hau, beste FPS batzu, eukitzen duten pega bat izaten da, ze asko errealista itera juten dianean, momentatik izten da, non vegetazioa eta daukatenek, ezatezu, baina aurkaria non dago, ez dut ikusten. Eta zori bakarrik ez, adibidez Overwatch eta lako jokuetan be, agurro jokuen sarmie da, baina kaotiko, alar kaotiko, ez duz ikusten zara bien pasetan, ez dakitzu ze pertsonariko zuen aurrien, ba, askotan, bai, siluetik alduz ikusi identifiketako gitzigo labera, baina, ez da kontoren moduen, konterren argi deko zu ez, burutxu bat ikusten bazen hor dau, pla, argi eta garbi ikusten amapi egaz horre kontraste hori, eta hori zantzen bada ben, ba, itxela, azken fine. Bai. Eta, bueno, bukatzeko, ba, Global Offensiveen ibili dizen da nantzat, ba, albizte garantzitzu, inventario osoa joku berrire erungo dabe, orduen, ba, deko zu esan, ba, labana, arma, ez, kamuflaje, danak, joku berrizen dago dire. Adibidez, guretzat hori iztela oso garrantzitsue, baina ezke jentiek hori barik ezingo zen bizi, ez? Orduan, labur bilduz egiz izan, nik espero neban hain dabe, Counter-Strike bionegaz, azken finen, ba, egunderatu egin dabe Global Offensive, dana mantendu dabe, baina aldi berien, ba, aldaketatxu txiki, baina garrantzitsu bat jugu egitxute. Azken finen, ba, Global Offensive gaur egun estimiko jokurik jokatu nada.
Osa, egunero milaka jokalari dekoz. Eta zin bine inbesteri barik, ala, biziatarako gu eta aurreko dana astu, ez? Orduan, suposatxo da azken nien, ba, erabaki hona izan dela, batxuntzako polemikatxue sortu dabe ez, bi deitzi arren. Baina, izatez, toteri badala, ez teko besterik, ba, sorz bidalako hartu nabe izan dau. Baina egiz da, hori, ez da Telegramen lehenegon gara komentetan, egin bena utziako Telegram taldien. Eta egiz da, ba, hori, Global Offensive dala Counter-Strike 1.6 hartatik, ba, benetako arrakasti lortu dauen bakarra, ez? Hostien egon dire Condition Zero, egon dire Counter-Strike Source, dalakoak. Baina, klasikotikona, honek lortu du benetan, ba, arrakasti edo izen handi hori mantentzie. Orduan zentsuedeko, ez? Counter-Strike bentako jarraipen azetie, bigarren joku izetie. Eta, ba, nahiko gustora egiz da, niri goak emoztie barriro jolasteko Counter-Strike-era, ja, ez dakit aurretik hartuko gaten, bitxe estrena aurretik uda honetan edo hostien, baina gogotxuk, ez? Bueno, esan dezuna, bat, aipamenak egin ez, inventarioa gordetzeana, ezke, ez bat zuten gorde, mila behatzen da, otazazpian izan zen, burtzaren karraka egon zen, olako zerbait izango zen, terremoto bat izango zen, ze hor, diru pila bat galduko litzake. Azko komentetan da, NFT-en inguruen eta holan, baina Valve de Conor, bueno. Txiringitoa, inkreible. Eta era baitare, esazuna, CSGO izan zen exitua egizuna, gero berara ondoa bateatzean beste atzu, baina etzuten izan, nik uste exitua izatearen partea izan zela, CSGO jarri zelako e-sportetarako estandarra. Zanet, besteak etzuten arrakasta horrein izan e-sportean, eta horrelako jolaz kompetitiboa dera behira da honean, e-sportanak zeiten dizu. Markatzen dizu ze bertzio izango dan jendea ebiliko dana. Eta bueno, oin ikusi horkoa, bia nola adaptatzen dan e-sportera. Pentsatzet, Balbek gehien bat hortarako, bai. Horra ondo behiratuta ingo zula. Ze Counter-Strike eroitzea e-sportetan izango litzake, pilare principal bat eroitzea hortaz. Alanda hobe magia hori deko, ez? Osa, oreka hori deko, bai, e-sportzetarako da bai, kasualki jolasteko, bai, partida batxu botetuko, aproposa dara, komentar, zinen, partida laburre dire, bos kontra bos, baina taldi etopetako desortzeko errastasun pila deko zuz. Horren hori mantentzia garantzitsuena, baina azkez zinen betikoa, ez? Mapak mantendute, jokagarretzen hori mantendute, bai, e-sportzatzako totuzte galduko da benik, ez? Errazken nien, egunerak edatxu, handi bet da, goutikona, osa que posik, ez duzut uste besterik enbiar bienik, ondo hain da be. Bale, albizte hona. Bueno, urrengo albostera pasatzen ga, aurre atzen. Bai, urrengo egiz izan, apuruet galdute okiot, baina egun dutan da biz ospatzen GTC, hau da, Game Developers Conference, ba, bueno, garatzaileri zuzenduniko Asoka handi hau, ez da, 2003ko edizinoa. Eta atxo bertan egon ziren Epic Gamesekoak, ba, State of Unreal ditzen den orkezpen haitzen, zelan ez, Unreal Engine motorografikoan inguruko bertasunet emoteko ez. Egiz izan, garatzai zuzendutako ekitaldize da, patu dugu moduen, baina erakutsi da bezen bidizo denak azeta jokalarizok hainbat keuza interesgarriko guz jarraitzeko, ez da. Badibidez, Senua Saga Hellblade B, The Lords of the Fallen, eta, bueno, Unreal Engine motorografikoa erabiliko da ben, joku handi asko erakutsi bizan bertan. Lehenengo eta ben, igual nabarmentzeko da, atxo hor parte gatu izan duen zukaritz, Telegrameko taldien, Unreal Engine 5.2 bertsinoak bakarko da bezen barritxasunek, ez? Horre erakutsi dabe bidizotxuet, nun olako auto, kamioi bat doan oianetik, ez? Kriston atal grafikoa gaz. Eta, bueno, hasi gira nahi patzen dabe garatzaileek, ez? Epikekoak, besteri parik, oian hori esku sortute dauela, alon dabe ikusten da, ez? Ez ondoen je dauen ez dakizer. Baina behin puntu batetik aurrera, esaten dabe, bueno, besteri parik, ametik aurrera dauena, proseduralki sortute dau. Eta horregaz jolasten azten dire, eta erakusten zer aldatzen dabeen, zelan manejetan dabeen ez, proseduralki hori dana, eta zelako aztak erizidan, oza, increíble. Bueno, proseduralki sortzeana, bai, aztak eria, baina gehiena harritu ninduna izan zen, momentu baten, hola, erreka zulo bat ezala dago, eta esaten du, bueno, hemen zulo ontan jarrikoet, ba, alako zutabe bat aitzena, eta zera. Eta jartzen du erdian, inventariotik edo aterata, eta kolokatzen dunean, ingurunea adaptatu itentzaio, hori da honena, kongruentzia bat eukitzeko. Eta horrekin gehiatu nintzen txikituta. Ze,
beste guztia prozeuralkita maso menos, beste noiz zenbait tokitan ikusi izan da, igual ez hainbesteko kalitatea, baino bai, baino adaptazio kapazitate hori horrekin gehatu nintzen aluzinatuta, eta horrek inguruneak diseinatzeaz arduratzen dian garatzaileen, bueno, artistetaz, artistentzat, eske hau da, amar urteko saltoa da, teknologikoki. Bai, bai, bai. Eta aia... Tegu txerriro adibidez, ez da? Txelan beti izaten bien, ba... Nobigrade dalako iri handizetan, bat anain dugu eskuz, baina beste dana apurbeto lan olan jarritxe dago, ez? Ez da, horren lan dute. Ez que olako tresna bategaz, pipaitxe desu, adibidez. Ez que, inlaizketzu, prozeuralki gehien bat zein, eta ero, detaia retokatzen june, o... Hori da. Iri bateo zan desuna, Tegu txerri Nobigrade zan bezala. Ja, ordun bai, han bai, enfokatu esku zeiteko. Baina gehiena, denbora hori aurreztu. Eta gero, bueno, bat emate izan lezke, baina, bueno, Epic zan, aurkezpen bat zan, eta haiko zan NASAren ordenaio bat, superkomputadora baten ibiltzen. Eta ez, ordenaioan hori denbora errealen ejecutatzen nahi zan, ordenaioan espezifikazioa izan zituzten. Eta bai, ordenaore oso ona da, baina kriston aztak ere ez zeten irutu. Hau da, prozesaioa zaugan Intel i7 behatzi. Behatzi uste dala, amairu mila eta behatzireunka, ni dauka prozesai horik, eta ero, txartel grafikoa, bai, 4080 bat. Baina, joe... Bai, merkatuan dagoen onena dala, baina merkatuko bat dala. Merkatuan dagoen onena da, bai, baina merkatu domestikorako dan txartel bat da. Ez da profesionala, orduan. Bai, bai. Aluzinatu inun. Eta adaptazio hori, gaitasun hori ukitzea, bueno, horrekin, nik ez dut, aspaldian ez dut horrelako zerra ikusi. Baina, azta keri bet, eta, jo, azken finean hori ez da, hau garatzaile danari helduko daki interesna bada, eta ia zelakoak sortzen da, besan. Aldatik, penie da ez, danak pasetik Unrealera, eta hori galtzi ez ero motor grafikoak erabiltzen eta hori dana, baina azke ikusten zu zelako gauzek, eta normal, ez esango zu, ba, zeba biliko naz nineu motor grafikoa sortzen, olako tresna bat dago, esan. Ba, baina, bueno, baitara pentsatu behar dugu, estudio txikiak egin alitzango dituztela jolaz, igual oso luzeak eta ez, baina grafikoki salto bat emango dutela. Eta gira da grafikoak saldu iten dutela, oda, begitik askotan sartze zaizkiu, nahi bai bentsan. Ez pertsonat begitati sartzen zaizkidenak bide jokoak, orduan, nik ustez, hor, estudio txikiei lehenoite intuzten, altxorroiek, gainera, grafikoki salto bat eman badezakete, ba, bueno, joan. Ba, ezken finen, gaur egun, ba, bideoko gintzari lotuniko ikastaroetan, edo, ez, zentroetan, ba, Unrealen jain erabiltzen erakusten dabe, orduen, ezke, jaolako zagutza minimo bat eukin je, ba, bitxuslako astakeritzek aldo zuzenein salto baten, ez? Hor hartun zure pertsonaize, eta aurrera, ja joku beten jeko zu besterik parik. Bai, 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 oso ondo, oso txuruena. Eta gauza bardine, horrengo joku batek gazez, haipatu dugu Senua saga Hellblade bi erakutsi biela. Eta egiz izan erakutsi bien zatitze da, ja, sakondu da bengo zatzu bete. Ez da, dire, arpeizko keinuek eta espresiñoak ez, horretarako metahuman deitzen den tresna badeki Unrealerako, Unrealen janerako. Eta hor sortzen da bena da, bori, ez da, modu barraz baten modeloak izakizenak kriston kaldea diegaz. Oinguan alan dabe sakondu dabena da, keinuetan da espresiñoetan zendogo moduen. Hori da, animator deitzen da, ba, tresnigaz, ez? Tabezan ikusten dugu, ba, protagonisti bera, Hellblade-iko protagonistia, ba, espresiñoet ezberdinak eitzen. Eta, jo, deselako mai, ikusten da kalidea batera, beretan, ikusgarri zidana. Bai, grafikoak ikusten da, espetakular. Hau da, ja momentata iristen nahi da, dudaiten dezuna pertsona reala da, neo, animazioa da. Baina, zerbait aurkitzen diot animazioai ez naunak guztiz konbentzitzen erreala izatatik. Baina ez dakit dan grafikoa dan edo RPI-a jartzen dion aktoreak ze hori indunean, interpretazio hori eindunean RPI pixa eta harraroa jartzen ditu. Ikustot hori dela, oso exagerau eitzen da bela. Hori, sobreaktuatu iten du lako. Igual hori zalezke zentzazioa mate itena. Baina bestela, aluzinantea da. Nitzako David ez da ikusgarri ze begizen kontu ez, begizela mobitzen dizen, da askotan hori arazo bat izan dela, amen, oso oso ondo, aztak ere bet.
Ba... Pero, jokuk ez jarraitzu da bez, beste bat iazagutzen gendune, baina ez dakit zelengo biderra da apuruet gameplayz ikusi alezen dugune. The Lords of the Fallen, hau da Lords of the Fallen 2, honen demo teknikoa erakutsi bien, apuruet ba, pertsonaizen testurak, modeloak eurek, kokalekutako ba, hori eraikinek eta zelan sortzen da bezan. Eta grafikoki aztakeri be da, vale. Ikusko duzu moduen Dark Soulsen kopia bada jokue, eurrekoa beholan zan. Horre, Anor London plagio txibet ikusileke, baina oso oso ondoen jeda, hori ezin daukatu. Eta gogoa jolazteko bizitzen hau ikusteko bentset. Bueno, egia da, askotan esaten dugu, Anor Londonen kopia bat da. Baina, bueno, da estilo artistiko berdina aukatela dala gotikoa. Bai, bai, eskenien Milango Duomo da, Anor Londo. Estilo gotikoa ikusten deunen esaten deu, ah, Dark Souls, Anor Londo niko pia, baina bueno. Baina bai, a ber, argi dago Dark Soulsen formula berdina aplikatu zula, jolazen. Hau da, exitoa adimauka, nik zeatik ez dela gauza berdina ingo. Baina bai. Baina oso ondo, oso ondo, oso itxurona da, eta, bueno, penie da, ondi nio ez dakigule, noz ikusko egun joko bera, bine eta gota irun bukatzi aurre ikusten dabe. Baina, ia, egungo plataformatarako da, oza, PlayStation 5, Xbox Series eta PC, orduen bai, ez da, tal grafiko hori justifiketa dago, oso ondo dago. Eta ia, ia, mentxete, gehitxo ikusteko gogo gazitzi doztie. Bai. Alare jolazonek eta alakoek gauza bat zeiten, nere ustez, eh? Grafikoak eta bai, igual Elden Ring, eba, Dark Souls baino, obeo hau gizalizke. Baino, gero, historian eta... lorean ja. Eta faiatzen dute. Hor, Front Software-ek ematen dio plus bat, inok ez duna lortzen. Zalantzari barik, zalantzari barik. Oso hau dezu gazor. Bale, ba, atxin itxiko dugu The Lords of the Fallen, eta paseko gara NC Soft estudio korearan baurrengo jokure ez. Ja zagutzen duen proiektem, nik egizizan etxaten kasu askorik. Baina, azkenengo trailer honegaz, ba, bueno, nahiko itxuro nadeko, gero joku ebera ez dakitzela negongo dan, baina grafikoki kristuna ez dakit izeda, eh? Zolanko ikusten dugu girotxeko horrearra deko aksinezko estenda batzuk, tiroketak eta holantze. Baina, bueno, bat ez be, aurkeztu da proiektu mau, pelikula interaktibo moduen. Hau da, ba, enki suposatxe dote, Quantic Dreamen, ba, jokuen antxeran, ez? Ba, Beyond Two Souls eta honen daran antxeran. Nun, erabaki batzuk hartungo duguz, eta horren arire, ba, historizen modu batera dobestera garatuko da, ez? Eta horrek ikiko dugu babenetako garrantzize. Handa be, ba, azken finion joku honetan askotan kristenotar grafikoa ikusten dugu, eta horren bile juten gara, eta antxadan ez, ba, hau da eskainiko duzkuna proiektin eme honegaz. Baina zoritxarrez esteko ez argitaratxe datarik, ez plataformarik, ez? Ez da be, ba, iragarri plataforma bat bez. Orduen, auskalo, noiz ikusko dugu nago. Bai, nik ez nun ez zautzen, eragoan, radarrean jolaz zau. Ega, grafikoki ondo da hola, baina ez dakit. Olako jolazak oso partikular batzu gustatzen zaizkit, baina gehienak ez zaizkit gustatzen, hortaz. Hemen behar aso betiko da, ez honek bier deu bai alabai historio oso on bat. Hori da. Eta askotan ez tiri etzen horretara, edo ez, ez da parteren bat ondo ukin leke. Ba, dibit ez dakit ez, demuntzera tozte burle The Walking Dead, Telltale Gamesenak eta holan, ez? Horrek oso onak ziren horregatxe, justo. Ba, historia aldetik oso zain jute gote ziren, gero egize da luzerantza galtzen jute zirela, da gero beste joku asko gazbori paseiak, eh? Baina historizia importantina ez grafikoak, eta ikusko da, ja, uzelan da bilen momentuz bentsen, usagitxi dakigu, ba hori, ez da, denbora lerro desberdinek, edo denboran bidaiak, edo ez dakiz proposatuko da jokuek, orduan ba ikusko dugu, beste iparik. Bukatzeko, zelan ez, Fortnite aipatu behar dugu, Unreal Engine, Epic eta Fortnite-an adoaz batera. Ze bueno, UE bostekin ba, sortutako baliabideek Battle Royale ezagunien implementatzeko ba, tresnak erakutsi da bezez. Unreal Editor deitzen da, erreminta hau euren Epic Games Store barduen aurkitu lehikeitia, beta fasien. Eta bueno, eurek esan aipatu da moduen, ba, bideo jokuek zein esperientzisek zuzenien Fortnite-en argitaratzeko balizoko deu. Hau da, aldogu sortu pertsonaia bat, modelo bat, eta zuzenien Fortnite-en sartu ez. Kuriosoa, ez da bakarrik PC-erako, kontsoletan be probe aldugu hau dena, denbora realien geusak aldatute. Eta, bueno, azken finien, nik egizten ez dut jarratzen eskorik, baina dirudienez, jente ibiltzen da sortzen, alako ba, materialak apure Team Fortressen eta beste jokutan egiten da moduen ez, ba, baliabide desberdinek joku honetarako. Eta agindu da bena da, Creator Economy 2.0 sistema honegaz, irabazizien 1.40 ba, sortzaileen txat jutie. Ikusko daia 1.40 hori osorik badan, edo maila baten
ba, igual, sortzaile handizen ditut bakarrik, edalako gozak. Baina, bueno, azken finien, ba, bultzatu gura be Fortniteen eta Unrealen ba, baliabideen zerrenda hau, ez, katalogo hau, eta horretarako jentien laguntzi egaz, ba, bueno, kontu gure da be, edo ikusko da. Nik, bi bideo ikusitut hemen, bueno, trailerretik aparte, ja, demora realen ejecutatzen aizienak, eh? Fortnite barruan. Eta batzan, bueno, tipo atzabien Fortniteen, bere pertsonea zan oso cartoon estilokoa. Eta ero, paisaia zegoen, paisaia zan, eszenatokia egina hemen, eta zan, Japoniako hola baso baten, eta surrealista zan. Etzun enkajatzen pertsonaren estilo artistikoak zea zan, baso horrekin, basoa grafikoki inkreiblea zan, nola zeon egin da. Eta hori Fortnite zan, osea, harritu no. Eta ero besteat ikusiet, jendeak egin duela Fortniteen engantxea hori hartuta, Call of Duty mapa mitikon bat, enezko izenaz dakit, baina mapa mitiko bat egin du jolaz barruan. Eta orduan jendea, ba hori, uste joku moduak ere definitu itzazketzula, eta orduan zailtzen Call of Duty baten, baina Fortniteko pertsonaiekin eta armeekin. Mapa zan, perfektua. Hau da, oso reala ikusten zen. Jo, hau, txesto jakin horraino eltzen dani kontu, eh? Bai, egitze da hori, Unrealen eta Fortniteen, ba, bueno, hasi berri zen arazoa hori izaten da laskotan, ez? Basama bidez ikusi gu The Legend of Zelda Ocarina of Time-en remake ezagun hori, ez? Unrealen enge, olako leku superrealista batzukaz, eta gero Link, ba, bueno, modeloa bera, ez txarto, baina, ez? Osa, azteko... Ez duzu horrondo ikusten, orduan, ba, olako kasuk behamongo dire... Fortnite honegaz. Baina interesgarzi dinosun, eh? Bentsete joku mota barrezik eta sortzen bada bizen edo bentsete apurrete barritxasunen sartzen eta kurizito. Zo, no? Pesat, paralelismo bat egitea Robloxekin gertatzen nahi dana, ez? Roblox da berez ikustezen jolaz bat eta zatezen baina jolaz hau kutrea da. Baina jendeak, ja, shooterra gein ditu barruan. Claro. Call of Duty baten estilokoak, ez gaur rengo Call of Duty, grafikoki hori potenteago da, baina ondala... Zortzi urteko Call of Duty baten kalitate grafikoa dadun jolazak egin ditu. Robloxen, hau da, nabigatzaileko jolazak, ordan. Karo, azkenean apurretin da bena ez da, Unreal bera sartun ja joku baten, eta hortik abiatute dana eraldatzeko tresnak emoen, ez? Naiko bitxiz eda, eta bueno, jentiri ikesteko batez, erabiltzen gauzak eta probetako oso notorkiako. Unrealek berako badeko aukera hori guztiot, momentuen denbora realien zuk sortu dozu zen gauzak probetako eta holan, baina, klar, eski, ja joku ebera engi edabuel, ez? Beste aukera batzuko modu dutxuz. Zondo. Bale, ba, urrengo albizteakin jarraituko deu. Assetto Corsa simulatzaile autolasterkitetako simulatzailean bigarren edizioa datorren urterako anuntziatu du Kuno Simulazionik. Bueno, Kuno Simulazioni italiar garatzaile talde bat da, Erromako hain zuzen ere. Eta bueno, Assetto Corsa lehenengoa egin zuen, famatua dana ordenaioan. Bueno, uste badagola konsoletan ere, baina bueno, famatua bai. Batipat ordenaioan egin da. Ze jolaz bat da, seguruenik autoen fizikak ongien adierazten ditun jolaza da. Bolanteak egin ibiltzeko autolasterketa. Bueno, igual bat hobeto gongo da, beam engi. Baina bera, ja, fizika bat da, autoak deformatzeko eta ez det lasterketa jolaz bat konsideratzen. Eta gero, baitare exitu eukidu Assetto Corsak modak sartzeko oso erreza izan dalako. Osea, jolaz hau zati oso handi batean modder komunitateak mantendu du bizirik. Eta ero merkeare izan da, hau da, pila batetan ofertatan egon da. Bai, bai. Eta... Bai, Humber Bundle pilo baten ikustigu, bai jau, bai urrengoa, bai, bai. Eta ero DLC-ak ere neko merke jartzen zituzten, ordan hortik egzitu haukidu. Eta, karo, zenbakiek horti dauzka, lehenengo odizioak, eta 8 milioi kopia saldu ditu, oso arraro badala, olako... nitxoko jolaz batek zenbaki horiek izatea. Beretan, be. Eta 2014an atera zanetik guztira 104 milioi euro irabazi ditu. Ni guzti hemen super rentable izan dela jolaza. Asko harretuko nitzake jolaza honen garapen 10 milioi eurotara iritsiko alitzake. Zeuraz nik bastante behera gotik. Baina, bueno,
Hemen zan, zirkuituek eta laser teknologi bidez pasetan biesena gero jokure. Bai, bueno, simulatzaia askotan egiten dute hori. Bai, hau on zaila lehenengo izen bazan, edo oso zaguna izen bazan hau honegaitzik. Bai, azetok horrezak egin zituen hori. Ez dakit lehenengo izan zan, enaiz gogoratzen hortaz, baino oso realista zan. Ja, ja. Habar, gero modetakoak ez, modetakoak jendeak egiten zinu, eta hor, ja, claro. Topatzen dezu, topatzen dezuna. Baino, dakitena da, zeak, zirkuitoa ezagun nuke, lazer bidez eskaneatutakoak ziala. Ta bueno, pentsatu guztute, Assetto Corsa bi zenbakia, zi, beste Assetto Corsa badago, babai, badago, baina ez da lehenengoan ondorengo izango litzakena. Lehenengoa da autolasterketa globalki, hau da, auto normaletatik, kaleko auto normaletatik, bueno, normalak, autopotentea dira, baina kalekotatik azita, Formula 1-taraino dauzkatzu, hau da, kategoria guztiak. Baina, urrengo dizuatera zutena izan zen Assetto Corsa kompetizione, soik enfokatuta kotxe kompetizioko grupo batera, dala Gran Turismo iruak. Gero uste, DLC-en baterekin GT lauak, Gran Turismo lauak zartu zizkiotela. Baina, bueno, oso espezifikoa da. Eta orain berriz, ba, bueno, lehenengo Assetto Corsa horren jarraipena izango da nahi dute, ez? Kaleko autoak egongo dianak, noski lujozko autoak, baita ere kompetiziokoak, eta, ba, bueno. Eta, bueno, egia da, lehenengo Assetto Corsa beraiek egineko motor grafiko baten zegola, kompetizion egitera, koan, bueno, kompetizionet egin zutela Unreal Engineen, baina esan dute, bigarrengo hau, berriz ez dutela Unrealen jarraituko, baizik eta beraien motor grafiko batera pasatuko diala. Nik hamen, bueno, esan beharra dago, 2024ko udaberrirako izango lau, anuntziatu dute, atzerapenik ez badago. Ez dute ezer erakutzi, ez plataformarik, ez irudirik, ez trailerik, ez ezer. Tweet bai, bat. Eta gara, hori, esan behar da, tweet baten agartu dela, baina berez, finantza txostenatako, inbertsorieri zuzendutako finantza txostenatan agartu dela. Orduen, hau segurenik, atzeratu ingo da, nik uste dut. Bai. Zekasu honetan dire gehiago hori, ez da, inbertsorak eta lasaitzeko taulan, da, gero, noiz urtengo da, beste kontu da. Eta, bueno, nik zeskatuko nioke, ze Assetto Corsa askotan erabiltzen dut eta jolazten dut. Ba, bat eskatuko nioke jolazonei eguraldia gotea, euria eta hauek, ze hori ez dauka Assetto Corsa lehenengoak. Biharren eskatuko nioke gau egun, gau, bai, gau egun ziklo demora realekoa. Eta gero baita ere eskatuko niokena da autoetan deformazio. Gau da, istorpo bat izaten maezu, autoa pixkat deformatzea. Ez lehen osan deten simulatzea ezela, BeamNG, arena zoramen bada, eta, karo, sartzen mazu grafikoki ondo da ona, gehi fizikan aldetik, jolaz oso realista, gehi deformazio auskana, deformazio oso realista auskana, bueno, ez daki ze ordena aiuk muituko luken hori. Baina pixkat izan dezatela, ez? Ja, 2023an gaude, ja da estit balio, deformazioak rekurtso asko kontsumitzen dute, ba, bueno. Ba, igual beste toki batzutati jetxi hori hartzeko. Baina, bueno, momentuz gauza honak egin dituzte eta esperantza. Ah, eta azten zaiten alandar. Apartado importantea, Assetto Corsako onlinea mejoratu, erdo, porque horriblea da, oen daukan. Da, Gran Turismo, bueno, Gran Turismo ez da izango, porque oain, Gran Turismo Sportetik asko mejoratu da lako, baina Forza Motorsport baten aurkitzen dezuna. Lobby batera sartzen zea, eta jendea joten... txokeka da bilka, eta bueno. Eta holan, ba, simulagailuen sali entzat, nik ezeko dira eskurik egizza. Zein izango zen gaur egun aukerarik onena? Ba, Staitia Refactor, Irrazin, Assetto Corsa bera? A ber, zaun nuke, fizikak nabaituzu auto bat konduzitzeko fizika realenak izatea, Assetto Corsa izaten jarraitzen. Kompetitzea nahi baezu, iRacing izango nuke. Baina iRacing oso garestia da. Bai, zai hien ordain bizu arpidetzi eta lagu. Hala, hiero arpidetza ordaindu behar dezu, gero gainera, kotxe bakoitza eta zirkuitu bakoitza erosi behar dezu, hori aurkitzen dezuna da,
Tokio oso kompetitiboa, maia, bueno, maia zure maiara adaptatzen da jolasa. Online da, bat ipat online egitera jokatu da, orduan jartzen zaitu zure maian antzeko dagoen jendeakin. Eta ero, jendea dago, a ber, beti topatuko dituzu eszepzioak, ez? Baina jendea ja karreak egitera, jutean dijona, badakina nola konportatu berdan karreretan, da, horre, eta online sistema oso on bat aurkitzen duzu. Besteek ez daukatena. Ja. Yeah. Bagarri zertatzena grafikoki ez da, baina ondo, deformazioa bastante mejoratu dute hori bai. Fizikak pixka kaskarra dira. Bueno, kaskarrak ez dut esango, baina konparaturik topakin, azeto korza izan litzatzenakin, ba, pixat atzera geratu dira. Baina, bueno, hori batek eraki behar du. Egia da, aerra izinena oso garestia da, kapritxoa da, kasi-kasi. Ja, yeah, ja. Yeah. Eta, bueno, beti izango nukena. Olako jolaz batei probetxo ateratzen nahi bai duzu, volantea erabili behar duzu. Hori bai gara bai. Eta volante hona ganera, ez da? A ber, bueno, beti volante hon batek esperientziare erreala guen goizu. Eta volanteena da, volante mediano bat da 300 eurokoa. Claro. Oza, volante hona, honetara juten zianean, ja 1000 eurota zoaz. Orduan, oso, esan de, nitxokoa da, simulazio mundu hau, en parte oso garestia dalako. Claro, claro. Digo, horatxot bertan momentu natxine, R-faktorera biltzen itzen mandogaz. Baina, claro, imposible izan jolazteko mandogaz. Orduen, pedak automatikoki gidatzen dutxun, ez? Danik nirartu etxen itzen, ba, ea adelantamitoak etxi ez, dalakoakaz, ez? Neko, eusa, pizarroa izan, gaur egun pentseta, ze, ez da balako jokurik. Baina, baina, horretan arrazi dikuzu, hau da, son nitxosko genero bat, ez? Simulatzai realistana, beta realistana. Aurida. Eta, bai, ba, normal, ez, jentira gartzi, eh? Baina diru bizu netarako, esalantzari. Ba, zori txarrez askuzkatzen du. Bale, ba, ja, zeto korsen atxin itzitzen ebo desun, azkenengo albiztera paseko gara. Eta azkenengo hau, gurie da, bai, gure albizte txubet. Ze, bueno, borroka jokuek ardatz deko zen txapelketa bat antolatu nahi zen gabiz, ba, asfalitzik ez. Eta, bueno, pasan urtea maieran hor gamera untxian telegramataldien aipaten gendun ikesatxu esortu gendun, beste erabiltzaile batelaz. Eta, ba, bertan erabak izan ze joku izango zen, ez? Zen borroka jokun txapelketia antolatuko dugun, ez? Klasikoen artien, klasikoena hartatu bien Euskal Bideoko saliek, Street Fighter Pin Champion Edition mitikoa, ez Turbo, ez World Warrior, Champion Editionen bajo lasti erabaki dugu. Eta, bueno, txapelketi bera apirilaren bizien izango da, ja izen emotie abiatu dugu gure webunien, esartzen bazarien gamerautxea.eus webunera bertan azalien, horri alde nagusizien orketiko duzu ba, fitxie eta izen emoteko aukeri ez. Eta, ba, arabaki dugu partaideko puruaren arabera, biera eta lantolatzi ez. Balde batetik dugu sortzi partaideak edo gehitzak izen emon ezkero kaporak eta bikotxeko txapelketi ditzeko aukerie. Eta, bueno, hori baino gitxiak, sortzi baino gitxiak partartzen bada ben, azken finien hau bai dela nitxosko joku sarra eta ez dakiko zenbat partartuko da ben. Ba, liga moduko txapelketi ditzeko erabaki hartu dugu, ez? Zelan konponduko gara, ze horre joku sarra izen da, ba, bai, gaur egun plataforma pilo bat endautan atan dau, baina zelan erabaki dugu, ba, funtzionetie, Fightcade programi erabilitze, hau da, borroka jokuentzako plataforma bat, nahiko bogan dauena. Bertan erabili berdire bai ala bai Romak, hau da, mulatzaile bidez doa. Baina, ba, balizio dugu lako, ba, rankin edo partida errezak antolatzeko, ba, bide moduen ez, nahiko programa ba, erabiligarritze da. Eta erabiltzen ikesin eba duzuen, gure webunien bertan deko zue, olako bide titulure bat, bale? Double Mauler erabiltzaiek sortu nikoa. Ze ikusko dugu Champion Edition honetan, ba, bueno, The World Warriorren ba, bertzin hori, ba, hainbat hobekuntza eta beritxasun gehitzen dut esan ez da, estiro lan oso oso nabarmenak berez, baina orokorrien hau da, bertzin mitikoa izango zana, ez? Azken fin Street Fighterena, gero turbo eta ja askoz pertsona egizeo gehitzi bizan, beste mugimendu batzuk, baina hau erabaki da, bueno, ikestan bodi dezau hautatu da, ba, mitiko nadalako azken finien, eta hori ze, interesa badeko zue, nik uste dute, maie apurbete danetariko izango dela, egongo dire jokalari ona, jokalari oso txarrak, ni barne. Eta, ba, horiz, animeu besteri pari, gure webgunen esartun, eta bertan topeko duzu ez, ba, oso danak, ez? Ai, gutxenez, ni baina goda oazia, ze, ni borroka joko hauetan egiten duen estrategia zan, a random botoia zagatu eta atratzen zara. Ja, bueno, zerbait egiten duen.
Uf, Street Fighter B Turbo ez izan nire lehenengo joku, borroka joku, baina hamen oso txarren azela esan behar dut, eh? Zan, nire atzat ez tezu Smash Brosetik eta lakoatatik eta pakete bitzen az. Bale, bai, ezagutxe eta zapurru eta mugimendu ekez, kombinazioak, baina hortik egan pora ez dakitz jolazten. Orduen besterik barik, talantzako txapelketi dala eta aukera hori duzula, ez? Bai, pixaparre batzu egiteko, ondo pasatzeko eta klasiko bat berpisteko, ez? Bai, gogorazteko aportxu bete, hori aukera politzea. Bale, ba, oso ondo. Zer utz zaizu lander, aste honetako analiziakin jartzen magea? Ederto, eurrera. Analizia. Ba, bueno, azken urtietan, ez, sortu dan jokurik berezetakoa pagure hartien da. Ez dugu esango, ez, beste joku berezi asko doz, bitxi asko doz, baina saioan askorik komentez dugun arren, ba, Atomic Heart estrena daia. Eta, ba, ez esango, dutxu, nire aldetik bentset, garapenerako bidizioak itxurana eukitzen bien arren, ba, eneban askorik espero joku neri guruz. Ez dugu jolaztu, baina guraritzek bai, eta ez dakitxia zer irutzi datxun, zelan da bilen. A ber, nahi jolazak izan behar daukat asko naiz ibili, beraz. Ulertuko zute gero zeatik ez naizen asko ibili, analiziaren parte bat da. Baina, no, jolazak uste eiru baten edo ikusi nula, eta atentzea mantzin ze bat grafikoki bastante ondo zeon, bi jolaza berak planteatzen zuen historia hori, robotekin eginiko alako sovietar batasunean dagoen, ez dakit ze urte dan konkretuki, baina... Uste, berrogeita amargarren amarkada bueltan dela, ez? Amarkada horren inguruan da, eta oso teknologikoak oso aurreatuta daude, polimeroa izeneko material bat aurkitu dutelako, eta bueno, hortik aidea garatzen teknologikoki bueno, garapen teknologikoki zugarria daukate. Eta, ba, bueno, jolaza zira batean, suposatzen zen Bioshock estiloko jolaz bat izango zala. Baina gero, aber, inoiz ez zuten garatzaiek ezan, bai, hor Bioshock estilokoa izango da. Hortaz, ez zuten ezer ezaten, eta, bueno, jendeak egin dako ziazan bat ipati deia. Eta ero, atera zanean ez da arrela izan. Eta jende asko decepzionatu du horrek, espero zuten Bioshock bat izatea, eta ez da arrela izan. Egia da, garatzaiek inoiz ez zuten ezan, arrela etzala, baina igual garatzaiek ere enbehar zutena ikusita jendea jaipeatzen aizala horrekin, atera eta esan, ez da estilo hortarako jolaz. Bai, nire hori ze beraz, pero no, ez bat ez premisi egaitzik, ba, komentu duzun, ez? Sobitar bat asunin hor beste elementu hori bilatzen da bela, eta baina bat ez be estetiki, ez? Ba, holako retrofuturista moduko bat, ez? Ba, preiko goratzen dugu, dala beste immersive zin bat, bai esok bera. Eta nik horregatik espero neban gehizen bat alako zerrizeti, ez? Eta untxek kaleratu den arte hori ze beraz alapetxetan neban egizizan. Eta, bueno, pixkat jolazaren analizia eginez. Haber, esan beharra dago, grafikoki bastante ondo dagoela egin da. Arrigarria estudioan txikita ez ezagun bat entzat. Ez estudiazte gogoratzen nola duen izena, apuntatuta, ez dakit daukau. Manfish. Hori da, Manfish. Manfish izena, estudio errusiarra da, hau gero aipatuko dugu horrekin eze polemika egon da. Bueno, estudioa rusiarra da, baina CBA Txipren edo hauetako uarte baten dauka jarrita. Eta, bueno, ba, inok ezautzetzun estudio bat atera da, jolaz grafikoki bastante potentea inez. Eta, ba, bueno, atal hortan gutxi dago zeiteko, kexa gutxi dago sartzeko. Bai, nik egizitzen, oza, oin momentuen behikustetaz bidizioak onenak, ez? Eta pentsetan dut, dala demo tekniko bat ez da naino eskaleratuko, ez? Olako maili deko entzio momentuen, ez? Eko arraroa da, baina oso ondo ondo dago. Hori da. Eta, ba, bastante ondo dago alde horretatik, beraz, hortik kexarik ez dut egiteko. Nondi jarraituko, et? Errendimendutik, ze askotan grafikoak errendimendokin lotuta aten diata. Ni bentsat,
ez dut arazorik aurkitu. Egia da, daukaten ordenagailuekin arazoak edukitzea. Benetan. Pasalek, ez dugu zurek izango. Gertatu aiketeke, baina benetan triste izango litzake. Ze azken finean, merkatuko prozesaio honen aldima daukazu, eta merkatuko biharren txartel grafiko honen aldima daukazu, eta jolaz bak eizki aldima doa, ez dakit, zerbait gizki egun dutela. Baina, bueno, alde horretatik ondo dihoa. Baina, ez, orain honetik hasi naiz, eta jongo naiz pixkanaka txarrera pasatzea. Historia zeirutzen zait? Bueno, historia txarraz dauka, ez dauka Bioshock eta bezalako historioa. Ez dut jolaza bukatu, baino entzun dudanez, eta momentuz dijoanez, ez dauka Bioshock baten historioa. Oda, Bioshocken kin, azken finean, konparatzen zan, ez da jolaz estilo berdina, baino ez da maila hori ere ez dauka. Pertsonaian garapena eta... Bueno, pertsonaian nolakoa dian. Ba, bueno, pertsonaian garapena, nik uste garapen askorik ez daukala, pertsonaia berak esaten dana, aba neko simplea eta planoa indutela, baina, bueno, estudio txiki edo berri batei ezin diogu eskatu garapen hori askori izateare. Eta gero, jolazaukan berezitasun bada, pertsonaiak, eta, bueno, beha dauka eskularru bat, daukana barruan inteligentzia artifizial bat ezala sartuta, ta jolazak amorroak ikusten, bueno, entzuten nahi zeateno, jolaz baten amorro ematen bat ezute protagonista eta beste norbait denbora ustean itzeiten jarrotea, jolaz hau ez dezute aguantatuko. Porque ez dia isiltzen. Eta denbora ustean dijuzte gainera, nola zau nuke, serio azarretuta angoa litzake bezala protagonista, baina gero denbora ustean bromak egiten nahi dia. Ordan, nahazketa hori, bakit jende batei horrek asko nekatzen diola. Ze igual, behin edo bi bai, baina ja... Bai, bosien etengabe da bizin nire horrean, bai, bai negatzen dugu, bai. Eta, hori gutxi ez bazan, gehitzen da, jolasean armak eta hauek dauzkatzunak, bueno, munizioa eta fabrikatu inez, Jesu. Hau da, bastante urria da munizioa eta. Ordan fabrikatu egin dezakezu eta hortarako daude armairu batzu bezala, ez dakit berez makinak zer dira, makina hori zera frigorifikoa horrelako zerbait. Eta bueno, frigorifiko hori emakume baten ahotsa dauka. Ze azken finean objektu askok inteligentzia artifiziala daukate, esan dut, oso avantzatua dira teknologikoki. Eta bueno, hori zoratu inda. Eta bueno, ez dut esango zertan, porque spoilerra izango litzakelako. Baina, zea dauka, pertsona ja, o, zea bat, ez dititza gertatzen. Jarrera edo, izateko eraba dauka, bastante peculiarra dana. Nei kriston grazia egiten dit, baina baki jende batek amorrua diola. Eta makina horri, jumbertzea, arma mejoratzea, arma berri batzuk egitera, planoa ikiste dituzunean, munizioa itera, konsumibleak, hau da, zendatzeko botikina bezalakoa dianek. Horun gauza uste hori fabrikatzera, orduan, pixatzea egon daiteke, amorroa ematen dula. Gero, irutu zaitena da, ez, hau irutzen, hau egin naiz ezaten, ze hau ez zait irutzen, ez ondo ez geizki niretzat behintzat. Beste gauza bat, ez ondo, baino ez geizki zaitena irutzen, da partida gordetzeko hasiera, jolasan hasiera bastante lineala da, eta gero mundu irekira irikitzen da, ez? Baina hasiera behintzat exageratua irutzen zaiz zenbait partida gordetzeko toki dauden. Partida gordetzen dira alako telefono kabina moduko baten, eta exageratu irutu zaiz, osea, hainbestetik behin egotea gordetzea ondo dago. Pixa metodo zarro hori ematen du, noizean behin gordetzeana partida, edo noizean behin toki finko batzutan gordetzeana, baina, bueno, aziramentzat oso oso zarretan irutu zait egiteko. Baina, honekin gauza bat ezan berreukat. Eta ointzartzen geha ja parte txarretan. Partida gordetzeana
asko egon da, baina nire kasuan ondo etorri zait. Zergaitik etorri zait ondo, jolasak, jolasari bug bat bakarrik aurkitu diot nik. Bug, a ber, esan dut, bug bizual bat aurkitu zakezu ez, baina bug mekanikako bat, hau da, ja partida izorratzen dizuna, edo, bueno, partida ez dizu izorratzen, baina esperientzia izorratzen dizuna bat aurkituet. Eta haina bat hori askotan errepikatu zait. Eta hori da arrazoia jolasa utzi detena jolastea, konpontzen duten arte. Eta da, shooter bat bezala manejatzen dezulako, salto egin dezakezu. Eta batzutan, objetu baten gainera salto egiten dezunean, eta ez dut esango objetu raro batera, edo tokia raro batera saiatzen naizenik salto egiten, eh? Baina salto batzuk egiten dituzunean, objetu baten gainean gehatzen zea, eta pertsonaiai da, saltotik eroitzen nahiko alitzake bezala, baina lurra inoiz ez dula aterrizatzen. Baina hor mantentzen zea, eh? Eta karo, ezin duzu zerrein. Pertsonaia blokeatuta gehatzen da. Osa, mobidu ez ezebez. Ez zer ezin duzu. Batzutan konzi lortu izan dut oso oso gutxitan desblokeatzea, zeakin, dash bat bezala dukazu, eta dasha zakatuta, edo makurtuta, oso kombinazio horrean bat egin. Baina uneko laro tamarrean ataskatuta gehatua. Eta enberri zaten nun, partida berriz kargatu. Eta nahi olakoek, amorrara zuten. Zuten, karo. Bai, pila bat. Gero, hori, dasa epatute, ez, igual, borrokak izango dizela azken finien jokuko partidik garantzitsuan odo. Bai. Osa, zer dide, tiroketa gehizen bat, gero olako botereren bat edo ez, dideko zule ikusi. Bai, botereak dauzkatzu, azken finean polimeroan horrekin justifikatzen dute guztia, izoztu dezakezu, erre dezakezu, elektrifikatu, gauze horiek egin ditzazketzu, gaina hoien artean konboak egin ditzazketzu, eta ero arma desberdin pila daude. Baino, eta ni orain esan detena jolas guztia ez de pasatu, puntu ateraino iritsi naiz, noin mundu irekira irikitzen danean. Ta mundu irekira irikitzen danean, hasieran behintzat jolasa ezin dut jolastu nahi eten, aloloko esaten dana. Ze, shooter batzuk aukera mate dizute, o sigiloan ibili, edo aloloko ibili. Odezi, aloloko da, arrapatzen duzun guztia txikitzen dezula. Hasieran behintzat aloloko ezin zea ibili. Ze, munizioa limitatua daukazu, aurkariak daude, eta aurkariak hiltzen dituzunean, berpiztu egiten dira. Eta ez dizu denbora ematen, zona bat garbituta usteko. Zer, permanentemente dijo azten sortzen. Eta momentu bat iritsi laizke, non munizio guztia gastatu duzun, eta aurkaria berri sortzen jarretzen dute hortaz. Ez da ez dakize puntutaraino ondo etorri zaion jolazonei mundu irekian zati hori. Nik uste jarraitu izan bazun lehenengo bi orduak edo dianak jolaz lineala izaten askatasun pixkatekin asko zobeagoa izango zala. Eta historia kontatzeko era daukanez hobeto izango zala. Baina mundu irekiana ez dakit. Gehiago ibili behar naiz, egia bug horrekin mundu irekian oraindik gehiago penalizatzen dizula, ze mundu irekian partida gordetzeko toki gutxiago daude, hortaz abantzatzezu, ataskatuta geratzen zea, eta itzuli bertzea zea pila bat atzera. Eta gaina sigiloan ibili bertzean ez denbora guztian, kenei normalen sigiloa gustatzen zait. Baina nik uste hori, holako mundu irekiko jokutan partidak leku zehatzetan gorde bihar zitiena, gogorra da gaur egun egiz izan, eh? Osa, nik osa ulertxe sobra, nolan gure inguri zetie, eta ez automatiko gordetie, ba, mintxu batero, dota nadalakoa. Azki, ja denien munduko irekiko joku bet, bugek da oso gaipatu duzu moduen, eta ber, ez den dugune estudio txiki bet, da, kreston joku handi zein dabe, horren, egongo dira katzak bai ala bai. Horrek, gizu horrek askontu zoki bizu. Partida guzti izorratzeko eta amorrarazteko aukera handi ze dauz, eta bitzu basuri ze pasatu nesken pinean. Bai. Eta nik uste asko bardin ibilko dizela. Eta, bueno, baitare, jo, zerbait izan behar du, baina, ahaztu zait. Baina, bueno, mundu irekiana, ez dakit, nik ez diot hain garbi ikusten. Ah, hori, izan behar duena. Tero, sigiloa nola derrigortzen zuten batzutan erabiltzera. A ber, ejemplo bat jarriko, zu ibilizia labaita Deus Exen, sigiloa, ibilizaitezke, ni alaitzen izan, gaina, Deus Exen. Zabiltzanean, aurkarien gainean, indikadore bat aukitzen duzu, aurkari hori ohartzen danean, zerbait moskeatzen danean, zerbait dagola hor, eta hori, alerta fase baten sartzen da, bai? Hori, naranja bat edo ikur bat jartzen dio,
Eta ero, ikuste zaitunean eta ja detektatzen zaituztenean gorrian, ez? Ba bueno, hemen horrelako gauza batzu daude, kamara batzuk eta aurkariak, baina ez daukazu indikaziorik. Ondo zauden, behaien bizioren moan zauden, moskeatzen aziren. Ezer ez, ez daukazu feedback hori. Hori gorotu, feedback hori zeukitxi eda, jokue txartu egin edo. Claro, eta feedback hori ez dauka, eta ordan, joe, ez izu derri hortu sigiloan ibiltzen da, gero feedback hori ez baukat, ze nik distantzia kalkulatzen ikisi berdet, eta zea. Tero, arritzen hauna da, orain irudiak ikusten ari eta irudi guztietan kriston akzioa da, Ez dakit, igual abenturan aurrera juna izan da hori egongo da? Ba, izalaizke. Baina, hasiera baten ez. Eta, bueno, bug hori aurkitzen du, konpontzen dutenean... Bueltako zara. Bai, bueltako. Bai, ez azken finean, Game Passien dau, ba, hori, patu dugu ez, bere bug horiko zela, bere akatzuek. Baina Game Pass barruen egonda, esango zen du merezi dabela pentsa probetan hastie, honen prebizadak erakartzen badatzen. Bai, nik probatuko nuke, aunque sea historiak engatxantzez aitun, nahi behintzat, historia behintzat, a ber, ulertuta ez dala oso komplexua eta estudio txiki daten agara, gustatzen zait, ze sobertar bat asunean normalean olako historia asko ez diagoten. Eta bai, egize, azken finean, ez? Badan bigarren mundu gerrak oso zer edo estolkerrantzeko horre olako girotxe bat, bai. Ez dugu ikusten gandena horrekaz honetan, elbeke Rusiarra dire, beste kutsu bat emoten dutxe ez, da, azken finean. Bai, beti sobitar bat asuna jartzen dute arerio bat izango litzake bezala. Bai. Toki inferno izango litzake bezala. Hori da. Ke ulertzen dugu, ekialdeak ez, mendebaldeak egite ditu bide jokoak, eta bat estatu batu daukate hor, hortaz ulertzen da. Baina hono, nahi historia aldetik eta tematika aldetik kurioso edutu zait, eta esperoen un jolaz bat bugoiek konpontze dituen zutenean dudari gabe pasatuko dena. Eta esperoetena mundu irekian hori sigiloana jakentzea, armak jartzea, mejoratuta eta zea, eta jutea ze jolazak ematen du, zea hori ematen izu, kaos absolutuan zea zeanean, hola. Elektroifikatu, izoztu, zea daukazu, airean, telekinesia daukazu, balak disparu, akzio tipo Doom estiloko zea hori, xutu erra hori, pixa bauka horren. Bueno, ni hau da nahi patu dute, pioso doztego gara, bai, boterien eta bat ez behirien botatina da, zu emon, dalako gozak ez, hori gogoratzezte. Gero, igual, bertan praktikan ez dago zabar nintzengo ez, baina, bai. Eta, bueno, ezatena, ahotzana, nahi, friorifiko horrenak kriston grazia iteit. Zer, beti, konbertsazio guztiak gaztatzen dizkio, ze kriston barregurak ematen dizkio. Bale, bale. Ba, probierko, jake hor dauen Game Passien eta aukeratxu bete moteko moduen, bai, bentset. Enoan askorik espero eta danetarik egin gurutek izan, ez? Baina, ja, zure iritsi zentxunde. Eta jarratxan dut izan, ba, youtuber eta duk izortzai askon aldetik, oza, politxek entzunde, ba, igual merezi dugu, ez, probetik. Bai, eta gero, bukatzeko esan nahiko nuke, eta hau, askotan ez dugu aipatzen, baina bideojoko honekin etorri da, kasua gertatu da, eta bideojoko hau atera zanean, bueno, bideojoko asko eduki dute review bombina. Review bombina da, jendeak A arrazoigatik o B arrazoigatik jolaz batena ajun, eta zeroak ematen jardutea, baina masiboki. Nota, batazbesteko nota pila bajesteko. Bueno, jolaz honen kasuan zegartatua, garatzaileak Errusiarra diala. Eta badakigu gaur egungo kontekstua zein dan, Errusia zoritxarrez Ukraniakin gerran dagola. Eta, bueno, jendeak hartu du ez dakiz zeratik estudio hau Errusiaren alde dagola, Errusiaren gerran Errusiaren alde dagola, non estudiak esan duen beraiek gerraren aurka daudela. Gainera ez dakit ez ote duten diru bat bidali Ukraniara bertara, Ukraniarrei launtzeko, ez armatarako, baizik eta... Nik bai irakurritena da, askorik zosakotu askorik gaionetan, da ez dakit askorik ez, baina estudizoan inbertsore handizetako bat dala, boriz da, Errusia enpresarik handizinetarikoa, da Putineri lagundizitzela, da hortik hasi dala hau dana ez, baina ez ziot bezi bitxitik emontze egizan zegoetiari bez. Eta bai, gerra baten, eta igual, zea hori dauka, inbertsore printzipala Errusiarran inbazioan alde dagona, baina, bueno,
estatu batu harrakin ez da berdina gertatu. Eta goratzen dugu zenbat, azkenengo gerra gehienak estatu batuak eukitu zela. Irakeko inbazioa, zantzutena, bueno, hau ja politika da, baina destrukzio masioko arma zaudela. Eta zenbait bideo joko saldu zutenean kontekstu horretan, Call of Duty bat adibidez. Horrez da boikotik egon, edo ez da review bombinik egon, hortaz. Jendeari zago neoke pixka lazaioteko, irakurtzeko garatzaiek zezate duten, kasu honetan gainera garatzaiek ezagute gerraren hau aldez daudela. Mm-hmm. Gainera ustet, geizkiz banao diru laguntza bat bidali dute Ukraniara, janaria edo beharrezko minimoak populazio zibilaren zat. Eta ez dakit, nahi review bombina beti irutzen zait geizki. Eta batzutan justifikazio batzu, bo, arrazoi batzu daude, inoiz ez ditutena konpartitzen, baina hamen hau ja ez detu lertu eta surrealista irutu zait. Ba, holan, txea maitxeko duguna egazun, ez da, ja gure saioan danetari sartun dez bagarri bideo jokuek, hamen danetari komentean dugu. Bai, a ber, bideo jokuak ez dia politikatik libratzen. Claro, dana bezala dira. Ba, bueno, eskerrik asko Lander hemen egoteatik. Zuri, da, boize besteri parik, datorren astien bolteko gara, astien kanpoan itzi dugu zengo zabatxukaz. Betiko moduen, berroa da horra biltzen gara eta gero esteko duen porarik gidoizen perztadeko gundana sartzeko. Eta hola txamaitxuko dugu nahi badozun, eskerrik asko entzutiarren, eta datorren astera arte. Ale, agur, agur.